Aste honetan bete dira 40 urte Hego Euskal Herriak, Nafarroak, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoak ezetz esan geniola erreferendum batean otani. Herriz herri antolatu ginen eta herriz herri mezu bat helarazi genion gure herriari, mezu antiimperialista bat, autodeterminazioaren aldekoa eta bakearen aldekoa eta gerren aurkakoa. Eta gure herriak, zorionez, babesa eman zion posizio politiko hori. Eta beraz, herri honek argi utzi zuen bere kontzientzia antiimperialista, gerraren aurkakoa eta bakezalea. Gernikako seme-alaba gara eta otani ezetz esan genion seme-alabak gara. Gaurkoan, mezu hark oso aktualitate handia du. Zergatik? Momentu honetan mundu guztiak begibistan duelako, imperialismoak berriz ere kolpatzen dituela herriak, ez dituela herrien burujabetzak onartzen, eta militarismoa inposatzen ari dela herrien aurka eta hiritarren eta herritarren aurka. Orain, momentu honetan, badira gerra batzuk irekiak, eta hori gainera sentiarazten digute ez bakarrik termino nazionaletan, baizik eta termino sozialetan ere bai. Gauza simple bat esateko, gasolina sartzen dugun bakoitzean gogoratzen gera gerra bat dagoela momentu honetan Iranen eta Estatu Batuen eta Israelen artean. Eta horrek esan nahi du beraien gerra gure miseriak direla. Horrek esan nahi du beraien gerrak guk ordaintzen ditugula. Kasu honetan ekonomiko eta sozialki eta batzuren kasuan nahiko nuke gainera gure seme-alabak noizbait halako gerra batean gerran parte hartzea ere bai. Eta guk euskaldunak hori ez dugu inondik inora ez permituko. Gure izenean ez dago gerra imperialistarik, gure izenean ez dago herrien kontrako erasorik, gure izenean bakarrik hitz egin daiteke termino batzuetan. Eta da, herrien autodeterminazioa gerrarik ez, bakeari bai eta herrien burujabetzari bai. Eta hori da Euskal Herriak erakutsi ziona, beste Estado Espainolean, Katalunia eta Kanariasekin, ezetz esan genion anotani, eta gaur gauza bera esaten dugu. Imperialismoari ez, bakeari bai, autodeterminazioari bai.